nolabait guk ematen genituen gure klase betikoak, ez? Beraiek entzuten zuten eta gero egiten zuten pixka bat guk esandakoa, ez? Orain berriz beraiek ikertzen dute, guk abiapuntu bat eman da geho, pixka bat aurre ezagutzak berreskuratu ondoren, eta juten dira ikerketa horretan ikasten, ez? Eta gero gu beraien ondoan egon behar dugu denbora guztian, ez? Nolabait gida lan bat egiten, ez? Edo beraien ondoan, baino nik esango nuke guztiz aldatu dela, guztiz. Beraiek jotzen dute guregana, baino beraiek aritzen dira, beraiek emateue aurreneko pauso hori, ezta? Leheno dana zan irakasleak gidatua, beti aurrea begira, ez da, irakasleari begira, bera iritsi arte ez zinen haste lanean, baina orain ja bere bakarrik gai dira hori egiteko, agian irakaslea momentu horretan klasean ez badago, beraien kabuz egiten dute lana. Ni pertsonalki agenda erakutsi zigutenean, ez nion erabilkortasun hori ikusten, gainera hasieran erabiltzen hasi ginenean umeak agobiatu egiten zitzaizkigun esanez, eta hau da egunean zehar egin behar dudan lan guztia? Eta gero bere erabilpenarekin konturatu gara, umeak oso gai direla, oso kostiente direla, errekre horretik antzelan egin behar dudan, errekre eta gero zer egin behar dudan jangelara joan arte, eta arratsaldean zerrekin jarraitu behar dudan. Eta orduan honekin gertatzen zaigu oso gauza zail bat, askotan patiotik etortzen direnean, bandereinoak ezer esan gabe, umea kostiente dela, matematika ditu dela, matematikako liburu hartu behar dudala eta 26. horria ireki behar dudala. Eta lanean hasten zaizkigu modu autonomo batean. Orduan nik uste dut hori agendari esker dela. Eta agian leheno, ni urte asko maditu 6. mailan, orduan igual leheno 6. mailan gai ziren gauza batzuk egiteko, ni gauza horiek ere 4. mailan ikuste ditut. Badia autonomikoki hartu, zabaldu egin, eta moldatzen dira. Eta gero etxean ere hori, etxean norbait egon denean hori ere ikusi da. Ze azkenean berdin funtzionatu dute eta 1000 azalpen eman gabe. Azalpen pare batekin tita egin dute. Ikasle bakoitza mundu bada, eta ikasle bakoitza pertsona bada, eta bakoitza dauka bere erritmoa. Zailtasuna baldin badauzkazu eta besteen erritmoa jarraitu behar baldin baduzu, hor zure motivazioa galtzen duzu. Zailtasuna dauzkaten umeek hori irabazi dute. Bakoitza bere erritmoan lan egiten duela. Askotan denain bideratuta ematen dugunean, ez, moztu egiten diegu, edo mugak jartzen dizkiegu, ez. Modu honetan berriz, bakoitzak bere hoberena ematen du, berak deskubritzen du, eta iristen da pixka bat nahi duen horretara, edo ahal duen horretara, ez.